aspaldiko kezka edo behar baten erantzuna da, eta da zer egin behar duten Euskal Hedabideek etengabe aldatzen ari den testu inguru batean, bai gizarte eredu batean da bai komunikazio eredu batean ere bai. Da, azken 5 urteotan edo sumatzen ari den batez hedabideetan sumatzen ari den zurrunbiloa eta bueno, munduko hedabide guztiak eta eredu guztiak hartzen ditu, eta nik uste dut hemen ere ohartu direla ohartu garela komunikabideetako bueno, jendia eta ba, erantzunak komplikatua direla, ez dela erraza asmatzen, eta askoz hobe erantzungo dela batuta, edo behintzat gogoeta batua eginda. Eta nik uste batez hori dela, da hemendik 5 urte, 10 urte begira, 2 urtea begira, zen olako hedabidek nahi ditugun eta behar ditugun hemen Euskal Herrian, euskaz aritzen diren komunikabide, eta batez hori da, hori da gogoeta, hori da beharra, krisia hor dago, krisi ekonomikoa, dudarik gabe, behar dira negozio berria bilatu, eta irauteko modu berria bilatu behar dira, ez negozio berria, irauteko modu berria, eta hori da, da aspalditik datorren gogoeta bat, gogoeta interesgarri bat egin da, ona iristeko, eta gogoeta horren, nolabait, umia, ba, ekimen da.